Kaixo, ongi etorri Maria Rinako sukaldera. Gaur tortilla patata nola egin erakutsiko dizuegu. Osagaiak: rasa, pupa, gazi. Osagaiez gain hurrengo gailuak beharko ditugu: platera, txartagia, labana, sardexka, oiara, espatula eta sua. Eta sukaldari txarra. Aurrena, txartagia, bota olioa eta berotzen utziko dugu. Olioa berotu bitartean patatak zuritu. Kontuz labanarekin ez da jostailu bat. Gogoan izan, patataren azala konpostagailuan bota dezakegu. Orain patata txikituko ditugu. Komeni da tamainantzekoa izatea, bestela batzuk gordin gera daitezke. Guk kubo forman moztuko dugu. Ondoren, patata olioa berotan prejituko ditugu. Patata prejitu bitartean tipula zuritu eta txikitu egingo dugu. Eta txartagera botako dugu zateak. Osagaiak txartagian dauden bitartean arrautzak erabiatuko ditugu. Ondoren, nasketa botako dugu eta txatzea utziko dugu. Orain, buelta emateko ordua iritsi da kontu. Eta batere erresa. Platera lagun gaitezke horretarako. Beste aldetik galtzatuko dugu, ondoren plater batera aterako dugu.